vamos a correr, si no, no. Toda la noche sin parar, no puede ser, no puedo más. Si tú me dices ven, no, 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 no. Se había ido de Venecia. Vestía como Al Capone, con familia, con leones. Papá, no sea policía, que yo quiero ser ladrón. Papá, no sea policía, que yo quiero ser ladrón. Nunca he podido madrugar, tengo que cambiar. Toda la noche sin parar, no puede ser, no puedo más. Si tú me dices ven, no, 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 yo lo dejo todo. Si tú me dices ven, yo lo dejo todo. Gaur adibidez, raro xamarra egiten zait, zegoaldia neko grisia da, eta hemen normalean eguzkia egiten. Espalditik sarri etorri naiz hiri honetara, ze badut erlazio on bat, lagun asko. Bagoaz orain Marina Payarsen dagoen estudio batera, Nación Funk, bertan Fundación Toni Manero, Los Fulanos, Txokadelia Internacional da holako taldeak ensaiatzen dute eta grabatzen dute beraien lanak. Eta adibidez, Los Fulanos taldea entzuten diska, azkeneko diskan, Joe Batan, ez? New Yorkeko latin eta vogal izar handiak grabatu zuen, da, bueno, alagoaz grabatzera gu ere, orduan, imaginazio gorea, ez? Eku berdinean grabatzea. Si tú me dices ven, yo lo dejo todo. Si tú me dices ven, yo lo dejo todo. Si tú me dices ven, yo lo dejo todo. Etorri, Siberia, haiek deitzen diote txantxa moduan, baina Nación Funk. Gauden estudio honetan grabatu zuela duela urte bat Joe Batan izarra, King of Latin Soul edo Latin Soularen erregea Los Fulanos taldearekin, hain zuzen diska hau eta hemen grabatu zen, Miguelito ekoizleak. Azala eta dena Charlie Brownek egin zuen eta azken finean Bartzelonako pertsona bai diseinatzaileak, musikariak eta ekoizleak eta landu zuten Joe Batanen azken lana. Beraz, betzako kristono horea da, une honetan gitar bat sartzea nire hurrengo diskaren kantu baterako, ez? Ezinbestekoa. Igual utilizar el ampli de bajo para sacarle sí. ¿Tú qué tienes? Bueno, traigo el Moog ese, Stage. Sobre el Stage podría hacer los montunos. Sí, sin problema. Es the real thing. Ajá, pues igual hacemos con este. A ver, yo si te hace ilusión probarlo. Sí, es cuestión de probar. Pero sigue respetando la esencia.
hori Makalambo kanta, hasiera batean, nik nahi nuen egin rumba zapore horrekin kantu bat, noski hemen Bartzelonan, ze bere garaian egin genuen Miguelito eta biok hemen Partió la Tabla kanta hemen egin genuen, ez? Normalean Jimmy espezialista hutsa da Latin doinuak lantzen batez ere pianoekin. Baina, bueno, ondo zegoen ere bai, hemengo teklista oso on batekin, kasu honetan Paco Mantecauekin egitea montuno hura, ez, Partió la Tablarentzat. Claro, Partió la Tabla oinarritu nuen base elektronikoekin, eta da ritmoz azkarra. Nuen gogoa egiteko, beste noski Latin zapore duen kanta bat, baina kasu honetan gehiago gerturatuz Katalunia rumbara, ez? Eta, bueno, pizkat txantxa horrekin, Makalambo sortu zen, ez? Makalambo iza beraz ez daka esan nahiarik. Barbada Googleen sartzen duzu eta zerbait ateratzen zaizu, ez baino. Makalambo zen txantxa bat nazteko estilo ezberdinak, alde batetik afro ikutua, afrobitaren ikutua, mambo baino, bai, latin zapore hori, eta hemengo Bartzelonako rumba katalana edo kataloniarra, eta parte sortu zen pizka bat hau, ez, Makalambo kontzeptua. Parte hartu dute, hasiera batean, Papauako gitarra espainola jotzen duen Sam Mosketonek, eta bere garaian, beraekin grabatu genuen, eta gero ahotsak ere egin genuen, nik registro grabean, eta beste biak, bai Sam eta bai Miguelito, registro erdia eta altua.